Etxean bezala dabil EITB-ren Miramongo egoitzan. Izan ere, 9 urtez aritu zen hemen gidoilari gisa. Ordurako, 3 film luzeren gidoiak eginak zituen, haien artean Julio Medemen Bakaz pelikularena. Kasualitatez bezala hasi zen gidoi gintzan. Poesiak idazten zituen eta halako batean. Una vez me acuerdo que tuve una cosa que no podía ser un poema y entonces pues dije, esto a lo mejor es un guión. Zinemaldian, Iñaki Elizalderen Baztan filma estreinatuko da. Gaztanbidek idatzi duen azkena, 15garrena. Atzendu zaizu non sartun gero gure ama. Mendiardien. Poesiaren eta gidoigintzaren artean, halako senidetasun bat topatzen du. Somos fisgones. El poeta es fisgón. Poeta eta gidoigilea zer suma ibiltzen direla alegia, egunerokotik gaiak eta hitzak ateratzen. Tarteka, autobusean doala ere lapurtu izan omen ditu elkarrizketak. Oraindik idazteke daukan istorioaz galdetuta ez du zalantzarik. Pio Barojaren nobelaren bat landu nahiko luke. Si pudiera ser Zalakain o Santi Andía o El cura de Monleón, pues una de esas tres me encantaría. Oraingoz, zinemaldian nahiko lan dauka. Hasierako ezustekoak gainditu ondoren. Cuando me dijeron lo de Cine Mira, dije, coño, que esto al principio me pega un susto, esto es prepóstumo y tal, ¿qué es esto? ¿No? O sea, igual. Benetan eskertuta ageri da sariarengatik eta epaimairako izendapenarengatik. Lo del jurado y tal, que ha sido pues ya una especie, un poco la guinda del pastel, ¿no?